Eta zehazki, ze pieza zaizate hitz egiten nuantxe? Generoa. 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 Joku bat, indeu, generoarekin. Bez, poeta pixka bat zeate, bai, izanten di, izanten. Adosta, generoa, orduan. Eta zehazki, ze topatuko dugu? Bueno, ba... Gauza ezberdina jorratu nahi ditugu, eh? Genero auzia pixkat erdia ekarrita ikuspuntu ezberdinak elkarbanatu nahi ditugu, eta batez ere bihatzeuna hausnarketa bat bai. Itea, ez? Ikuslea pixkat pentsaraztea hori da. Gaian ingurun. Ez dugu nahi hola jendeak guk pentsatzen duguna edo pentsatzea. Nahi duguna da, ba, jendeak pixkat hausnarketa bat edo... Bai, ez da lekzio bat, edo ez da, pentsaera bat inposatu nahi, bakarrik, ba, gehienok, dantza kolektibo nahi txaz aparte, ba, ezkuntzan aitzega ez da. Bai, hori da. Eta ikuste genuen, ba, nola... Gabezi bat, edo, orain dikan, badagola, ez? Bai, pentsatzeula oso, igual, pentsaera aurrerakoiak edo diteula gizartean, baino gero... Pentsatu ba, baino, realitatean segertatzean beste historioa da, ez da? Bai, bai, bai. Bueno, dantzan bidez... Hau nola landu daiteke ez, eta gorputz adierazpenakin, gorputz mugimenduakin, ba, transmititzeko beste modua da azkenen, eta pixkat hortik, bai, hortik jure dugu. Bai, eta gila esan hori, bueno, azken jene bai generoa, bueno, dantzan giruan beti eman izan du, ba, bai euskal dantzako, bai beste dantzasko, bai emakumia dantza bat inbiar dula, kizuna beste dantza bat inbiar dula, eta zueko... Bai, da kuestionatu nahi dugu, ez? Eta askotan esan da, euskal dantza tradizionalen, ba, emakumek, adibidez, ez zutean kaltxa edo... Baina, bueno, tradizioa noiz hastea, ez? Noiz baita hasiko zen, eta tradizioa, bueno, pixka testu ezberdinak ere aztertzen aitu geha. Eta ikusi de, bueno, gauzak ez diala txuri edo beltzak, eta ez diala beti hola izan. Eta, bueno. Eta inposatutako gauza asko ere ba daudela, ez? Dantza mundun pixka gaur egun daukagun egoera hau eragin dutenak, eta ez mundu gutea dantzatzen, bakarrik ero inposatu zala, ba, batzuk, oza, dantzak bere iztea edo, ez? Eta, bueno, hor dauka tesi bat inda hori errara olazak ere, hori irakurtzen haitu geha, informatzen. Eta, bueno, ba, hola, leku ezberdinatatik informazioa bildu eta jen eroa sortu dugu. Bai, eta ipatu behar dure bai, lagundu digula pixkat, dantzaz aparte, testu, bertxo, kolertik izango ja, eta hori dena boro biltzen eta ekaitzko ikotxea. Zumarragako... Beasainikoa. Abai, beasainikoa. Gora, gora, zuzua. Beasainiko bertxoraria. Azka konturatu da beha, eh? Ego son dezagutu da, ja, orduña. Bai, lanekin. Bai, bat beha hitu apiskat hori osatzen, forma ematen. Eta jo, beak esaten bezala ez. Tradizioak eta askotan hitz egiteula gehiago gaur egungo gizarte eta jende arteaz, tradizioa behaz baino ez da. Eta bueno, orduan gauza asko topatu dituzu txokatu egiten duenak ebai. Bai. Hori bueno, da ideia, no? Hori dana Bai, pixka nahi deu. Gai ezberdinak igual ala behar dutela pentsatzen duen gai ezberdinak pixka plazatea, ez? Hori da. Eta benetan buelta bat eman, ez? Baino bueno, dantza tradizionala ez da parte ere bai, ba pixka Eske gauza ez da ez gala zentratu gai konkretu baten, porque azkenen gai bakoitzak eukiko luke eman aldi bat, ez da, euskal dantzan tradizionaltasun horrek eukiko luke gai bat, eta inalko genuen eman aldi bat, orduan nahi deuna da pixkat ikutu puntu bezala goitik, eta jendea, bai, ebidez, pixkat kontatzi deuzte puntu edo ikuste dauden. Noski bai, ni barreratzen juteko. Bai, ba, kontua da, pixkat abiatuko gara sorkuntza momentu batetik, ez, eta sorkuntza momentun nola sortze ganen, ez dauka un sexuan araberako genital ez da parte, esan ez dauk, ez geha bere izten, gure mugimendu, gure pentsaerak, bere izi gabe daude, ez da, eta purutasun homogeneotasun hori irudikatu nahi dugu, baino, zego izastegean ja, emakume edo gizon izan, nola izan beharko genuke, nola jokatu beharko genuke, nola muitu beharko ginaken ikasten, ez da, eta baze estereotipo diteun, ze motxila, ze karga zartizkiguten oso txikitatik. Ba, emateu ja, txugurmina zea, mutila zea, urdina gustatu behar zaizu. Bai. Eta gizea, eta hau inbiar dezu. Bai, hori da. Eta neska zea, eta baleta itea jun behar zea, eta zegatika, no? Aratago ez da, ba, sentimentu edo emozionalak izateko, ba, gizontasun kanonek edo rolek, ba, ze oztopo ezartizkizuen, ba. Bai. Mutilei, bueno, gizonezko ikasu honetan. Indartxo ezan behar dezu, ezin dezu negarrin. Bai. Aderantziz, ambizio profesionaletan edo, ba, emakume eta gizonetan ere oso desberdintasuna handioik ikusten dira ez da, profesionalki garatzeko orduan.